Gasteizen 2000. Urtearen atarian. Kaixo, Ibrahim maitea. Zer modu zaude? Gaur goizean, aurpegia garbitzeko txorrota ireki dut eta pentsatu dut. Ibrahimek ez du urik etxean. Ziurraski putzu bateraino joango da hurbila. Gero, sukaldean, gosaltzeko, laranja bat hartu dut eta pentsatu dut. Ibrahimek ziurraski ez du gosalduko. Eguerdian, kalera ateratzeko, jantziak aldatu ditut eta pentsatu dut. Ibrahim betiko jantziez ibiliko da. Arratsaldean, zinemara joan naiz eta pentsatu dut. Ibrahimek igandeetan ere lan egiten du. Gauez, etxera itzuli naizenean, pentsatu dut. Zer egin dezaket? Kaixo adiskideok, seguru nago badakizuela gaur zer egun den. Ez ez? Ezin du sinetsi, benetan ez dakizuela zer egun den? Ez da posible. Gaur, hegoaldearen nazioarteko eguna da. Orain badakizue. Eta hegoaldearen nazioarteko eguna dela eta Mirutegia Telebistak saio berezia prestatu du hegoaldeari buruzko hausnarketa egiteko. Hasi, beti bezala, egitarauarekin hasiko gara. Horra ba, gaur jorratuko ditugun gaiak. Jonek biztanle kopuruari buruzko datu jakingarri mordo bat pilatu eta ordenatu du zuei bideo polit bat eskaintzeko. Anak hegoaldeko lurraldeetako emakumearen egoera aztertuko du. Mirenek planetaren ingurumena zitze egingo digu. Eta Anderrek Ibrahim gaztea aurkeztuko digu. Ibrahimek eguneroko bere gorabeherak kontatuko dizkigu.